Ok. Bale, teorian badago zuzenean. Bueno, orain izango du un poco de delay. Betikoa, hasta que empiece, hasta que carga eta guzti hori. Bai. A ber, ikusten da nik, zure kanala ikusten nahi naiz, baina... Por favor, hemen oraindik agertzen zait te espera. Por favor, espere. Heroes, héroes of the Storm. Bale, teorian badago zuzenean, ez ezu ikusten. Ez du, zure kamera ez du kargatzen edo kargatzen du? Nire kamera ez da ikusten. Bale, hor bai. Baina hemen ez. Bale, itxoin, egingo dut gauza bat. Captura ventana. Pegar ventana. Itxoin, eman segundu bat. Tituloa zuzendu, Robot. Está, baina estena, Skype, gauta. A ver, hau. Ah, vale, a ver, listo, eman segundu bat eta orain jartzen dizut tokian eta dana. Eta orain zuzentzen dute titula. Vale, hor eta orain. Txikituko dut. Edades. 352 288. Aceptar. Eta orain. Posición, tamaño, borde derecho. Eta orain da propiedades. Seleccionar región. Eta zure aurpegira. Eskalatora ondituko dut, ondo ikusteko. Sergio ondo ikusi behar dugula, bestera. Vale. Aceptar. Eta hor teorian ikusten zaizu orain. Hori ez da 352. Vale, jarri dut, tamaño jarri dut al revés. A ver, propiedades. Joder, es que jarri dut 5. Cagüen. 2. Ez da que se jarri duan tamaños. Hortxe. Ez da que se gatik esten duda. Orain bai. Vale, non jarri dut txarto tituloa. Bai. Horrela, bai. A ver. Heroes, ez? Héroes. Baina ez da inglés ez tituloa, Heroes. Bai, baina idazten da Héroes. Eta... Tuten ja ezin dute ez zuzendu, desgracias. Héroes eta Storm. Jode, hau da típico gazapo de Storm. Guardar cambios. Previsualizatzen dabil, aldi berean. Sí, hemen jatze esaten dit. Orain bai ikusten zaizula, ezta? A ver. Desgracias, bai. Bai, ikusten zaizu, bale, primeran, orain bai. Horrela. Ondo, zuzenean gaude! Zuzenean gaude, Sergio, ikusten nauzu! Bueno, A ver, previsualizatzen, a ver. Bai, jarri dezakezu nire kamera zure tamaina joder, deskonfiguratuko, berriz deskonfiguratu da, benetan. Sortzi. Aceptar. Soin, Orain berriz, para no cortarte la cabeza ahí justo. Propiedades. Selección de región, tiquití. Cagüen. Hortxe. Deskonfiguratzen da, hautatzen dudanean... Horrela, utzi, horrela.
Bai, total Vale. berdin dago, ez dute ezer galduko. Ja. Bale, bordun, teorian, lagunok zuzenean gaude. Orain honetan, Heroes of Stone, ondoan dotero batzuk ditudanez, egingo diegu pizkat kompetentzia. Hortik ere, ditut, eskuman doteroak, aurrean loleroak, eta hemen gaude guk Heroes of Stoneekin. Para que nos insulten. Nik hemendik ikusten ditut Minecrafteroak, Bai, atxera ditut Minecrafteroak, Minecrafteroak. ere. Orduan, ba, Eta ez dakit. Direct konekteroak, dago benetan, dago, bai. pantalla ikusten da zure atzean, justo, osea, zaude pantalla aurrean. Jo, ba, negoen apuntatzen eskerreko eskinara, ez justo pantalla den. Hemen ondokoak FIFAra David. Jolasten. Orduan, ikusten zaigu, hau izango da gaurko zuzena, egon gara esaten, gordelaz, ba, Left 4 Dead, azkenean behar egingo dugu hori guzteko batera. Hau bestea, ba, Heroes of Stone, venga, ba, salduta. Así que, bueno, neu bat nago barruan, zuk ez dakit, barruan zo. Vale, basartzen zenean egin zuk, gonbidatu zuk partidara, Vale. para que esto no me explote. Bitartean ikusten dut cómo se tira paracaídas el de al lado. Se me cae. Eta esne bollito bat jaten dut bitartean. Humilla emateko. Pumba. Todo bien, todo correcto. Y yo que pillo no me alegro. Arma 3. Bai. Ordoa gonbidapena. Ok. Aceptado. Vale. ¿Ya te has pasado el Pokémon? ¿Ya te has pasado el Pokémon? Me quedé en las puertas de la liga. Nahi duzunean, Sergio. Bai, nik eman diot. Zuk eman listo. Ah, vale, barkatuz, Clemen. me va. Ni prest nago ja. Bueno, azalpen arintxo bat da, Heroes of Stone da pizka bat, Dota edo LoL antzekoa, baina Blizzardrena, orduan ez da guztiz esaktuki berdina, ikusiko duzu orain joango gara azaltzen eta bat, eta egiten dutena da, hemen nengo jokonetako heroiak esan dezagun dira, bere joko guztien heroiak, adibidez dago Malfurion, Hearthstonekoa, Reynolds da Starcraftekoa, badaude Diablokoak eta beste hainbat, behitu, egia esan da bitartean, partea bilatzen duen bitartean ikusi dezakegu pizka bat, adibidez, heroiak. Eta hau da berria, gaur atera dutera uste dut, bueno, heroe ezberdinak, hemen ikusi, pasatu joan algara, esateguten hemen jokoa, frogatu alditugu, ikusi alditugu haien eskinekin ben, nahi badugu, hortik uste dut, bueno, horri ezberdinak. Eta la marimoreta, bueno, en fin, sin más. Pizkat betu aspektuak, adibidez, eta, a ver, ¿qué tal le queda este? Betu, hau ondo dago, Betu, ikusi dezakezu, osea... Ni ez dut ikusten zu. Da Muradin bere azkenengo eskinarekin. Es la hostia, es una piruleta. Viene de gente perfecto para Homer Simpson. Ai, ama. Menago partida bilatzen. Azken aldi honetan lehenengo partida bilatzen gutxienez asko kostatzen zaio. Asko kostatzen zaio, bai. Nik ere Bai. saiatu naiz lehenago eta... Lehenengo partida gutxienez lehenengoa, besteak ja alarmantea ere. Besteak ja, bueno, baina lehenengoa beti kostatzen zaio ia 5 segundo. No, bitartean, beratuko dugu. No, bi ikusle ditugu. Urtsulu, jost, uste nuen LoL ibiltzen ziniera. Ibiltzen nintzen, momentuan ibiltzen nintzen, baina... Lagunak baina... Besterik ezaizu lertzen bat. Ibiltzen nintzera, baina... hasi nintzenean klasifikatorietan, lagunekin, nire jarri zidaten, denbora gutxiagoan, haiek baino liga hobeagoan, eta esan nuen, me retiro de esta puta mierda. Bueno, o sea, a ver, puta mierda ez, vale? O sea, uler nazazue. Ez dut guztoko Lola, baina ez Lola jokoa beragatik, baizik eta
dagoen komunitateagatik atxean. Dagoen komunitate atxean da, kriston, komunitate flamerra, eta super naskatuta dago, horregatik ez dut jolasten lolera, besteak beste. Bestela, adibidez, partea guztiak basurdeekin egin nuen partea bezala izango balitz, super gustora, partida hori super gustora jolastu nun. Super gustora. Pillo gustatu zitzaidan partida hori. Baina ez denez holan, ez dut jolasten dotara esango nuen. Ez dut jolasten lolera, besterik gabe. Dota, adibidez, frogatu nuen, egin dituen pare bat partida, eta utzi nuen jolastera, ez nuenako gustoko. Eta egin hau, beitu, adibidez, mapa honetan, bi karril daude, esan dezagun, bi linea, nun banatzen gara, eta gero, hainbat denboraro, irikitzen da, minak deitzen diotena. Minetan, daude, kriatura batzuk, hiltzerakoan ematen dizutera, kalaberak, buruezurrak, eta horrekin batzuz, zaude egun, eta batzen dituzu, eta, ja, amaitzen direnean egunak, batu dituzunean, sortzen da golem bat, dera irudionetakoa, gutxi gora bera. Orduan, gero eta buru gehiago lortu, golena gero eta indartsuago. Horrek zer esan nahi du, zure golena indartsuagoa dela eta bestena debilagoa. Eta hori abantaiak ekatzen dut eta horrelakoak asko laguntzen dute. Asko. Beste guztiagatik, teklak lolan bezala dira, Q, W, E, R. Gero ikusi duzuenez, ez dituzu egiten bultak, eta ez dituzu igotzen habilitateak, igotzen duzunak dira... Bai, badago habilitateak, Bai, bueno, habilitateak bai. Eta nivelez igotzen zarenean, ez zara zu bakarrik igotzen, baizik eta talde osoa igotzen da aldean. Hori da. Hori da ezberdintasun handi bat lolarekin konparatuta. Jarretu. Eta... hori, nivel bakoitzeko desblokeatzen duzu talentu bat. Hori da. Eta... talentu ezberdinak dagoz. Nivel bakoitzeko. Niveletan, igual, dituzu lau edo bost talentu aukeratzeko. Eta, segun ze... Bueno, akatuko nante. Eta segun ze talentu aukeratzen dituzu, hori izango da zure builda. Hori da. Hori, habilitateak esan nahi nuenen hori izan nahi nuen, talentoena. Ez nahi zela, ez hitzaida ateratzen ondo izena. Eta hori, eta talentoen arabera, adibidez, nik honekin asko zentzatzen naiz, mina egitera, bere kuarekin, baina daude taktika ezberdinak gaude. Hori azkenean daudenez, nivel bakoitzeko daudenez, 3-4 talento ezberdin, horiek egiten ditu, build ezberdinak eta taktika ezberdinak. Azken baten, loleko objektuak bezala, objektu ezberdinak erosita, taktika, ematen dizute habilitate ezberdinak edo AP gehiago, edo AD gehiago, edo dena delakoa. Eta horrek eramaten du, taktika ezberdinak eramatera, talde batetan. Dirudi igual asko simpleagoa da lola baino, hori objektuen mekanika konparatuta, baina nire ustez azierto bat izan da. Jendea erakartzeko, publiko gehiago erakartzeko eta ondo pentsatu dute. Hemen adibidez ikusten dugu nola niri nahiko fastiatuta didaten, eta orain irek direla minak, ziurazki bat edo bi joango dira, minetara eta hasiko dira haiek, lehenik eta bin haiek batzen ezurrak eta hori gero nabarituko dugu. Golenetan, adibidez ikusten nola haiek hasi dira, eta nik hemen pusatuta nagoenez, ezin nahi sartu. Nire ustez joko hau da, taldeka jokatzeko jokoa da, baina nire ustez gehiago premiatzen du hori, taldeko lana, lolean baino. Ez dakizu zer usteko. Bai, nik uste baiet, porque lola nahiz eta taldeka ez joan,
fidatuta bazaude edo, egin dezakezu, osea, zuk bakarrik, min asko egin dezakezu, naiz eta taldean ez joan. Hemen Reynor adibidez neu, nire pertsonaia, pizka bat fit basoaz, nahiko tankea denez, min asko egin dezakezu, baina bakarrik pizka bat fidatuta basoaz, bestela ez, adibidez. Orduan gehiago eragiten du gehiago joatea taldeka, bakarka baino. Gero ja, beste egunen egin zuten taktika hartu zituztela bi supportak. Bai, support, hori, diferentzia asko markatzen du, supporta eroan edo ez. Eta taktika hori bi supporta eramatearena ostia. Bai, oso taktika hona, bai. Baina ez Juan! Kabroia joaten, ala. Juan naizeren... Ez, bi Juan dira, hor mendik. Hilda. Claro. Beitu, orain txertan, joango dira hemen, hau da golen bat. Eta honek ematen ditu 30 golen horrek. 30 ezur. Normalen egiten dena da, lehenengo kampamentu txikiak, arinago egiten direlako eta ezur asko ere gehiago ematen duterako, eta gero handia. Behin abantaila izan da gero naiz eta bestek golen handia egin, ezberditasuna ez delako hainbat. Gusten, orain lortu egin dute eta hien golena da pizkat, gurea baino pizkat indartsuagoa. Ez askoz indartsuagoa, baina zehozer, eta hori markatuko gaitu hemen adibidez. Betik doala gure haien golena, eta hori nabarituko dugu. Hemen dagoen gainera pertsona hemen behan distantzian erasotzen du eta gero minoiak ateratzen ditu ere. Bueno, oso paretsu daude gure golenak, Ja, baina haien pizkat indartsua doa da, eta hori nahiz eta gutxi izan nabaritzen da. Golena doalako zuzenean erbertzera muruak eta guzti hori. Hango jo eta eritatea harinago joan dezan. Biztu, mendeko goia golena. Ostia. Niri dabi jipoitzen kabroia. Hemen behan arazoak ditugu, Bai, bueno, a ver. Arazo larriak. Gaina golena doa su puta bola, pasando de todo. Goian be, bai. Ja, baina goian zuena dago puseatzen, gurea. Bai, baina goian daude etxai guztiak. Hemen daude bi gutxienez, Eta golena lehen bizitza dala, me cago en 10. Ustuz, hemendik dabiltzate bi gutxienez. Itzen nahuela golen kabroia. Bale, ondo, sartu zait. Oi, hemen daude danak, agur. Bai, baina, bueno, momentuz, pizka bat lortu dugu desamontaia pizkat gure alde joatea, pizkatxo bat, eta antzeko ustea. Menda, eske mendekote bat erasotzen duela distantzian. Orduan nabaritu, osea, putada bat da. Bueno, bera, bai. Distantzian, sartu, ostia. Hemendik dabil, sartu, alba duzu sartu hemendik, gankeatu hemendik, eta oran lagunduko diozu hori hiltzen. Hori distantzian erasotzen duelako eta ostia. Ojo, ojo horrekin. Badatoz goitik. Vale. Noa bera, noa gora, ez dago bakarrik? Vale, noa gora laguntzera, gutxienez. Bion artean pizkat puseatu aldugun lerro bat. Ja. Agur. Aua, hil naute. Nova ultia. hori oso arriskutsua izaten da, Bai. Pertsonaia hori. Joder.
Dauka invisibilidadea eta Ja. distantzia oso urrunetik Erasotzeko. erasotzen du, eta jo, Zein da bere ultia? ba hori, Botailana? tiro bat, baina ez dakit nondik, oso urrutitik. Eta da bombardeo antzeko bat, bueno, ulti diferenteak dozka. Nik adibidez, Reynor dauka Hyperion eta gero dauka Medevakak. Medevakak ez ez gustatzen, botatzen dituzunean geldi geratzen direlako. Jode, Ja. eske... Hau ematen du, Bueno, hendik... Eske, Nova hori... Zei gustatzen. ireki dute. Saiatuko naiz hemen pizkat gelditzen. Ja. ¿Qué paliza me está dando este enano? ¿Me da una paliza el enano, macho? Vale, joango gara alik eta lehen. Hostia! Bai, horra... Hil nau neskak uste dut. Saiatu campamento goian eskuman dagoen campamento txikia. Hostia, tío. Erasori da brutala. Baina hartu ezurra, tíos tontos ezutxe aiei. Aunque os maten, hartzen badituzue claro, idiota. Osea, ez zentratu hiltzen eta zentratu ezurretan ez eta hil, gutxen ezurra guretzako da. Osea, bizirik iraute garrantzitsua da, baina hemen ere ezurrena batzea nabaritzen da asko. Dazte egitera handia, egin dezatela haiek, bizitza galtzea bizkatxo bat, guk egingo dugu txikitxoa. Eta horrein goaz fastidiatzera handia. Hostia. Jode, agur, benur... Bai, hila gaude hemen. Ez da izan hona hemen sartzea. Ez da hona izan hemen sartzea. Atera hortik. Sí, hilda nabe. Ez que hau, kabroi hau da super tanke. Bai. Oh, gure golena izango den datzuago orain. Ondo. Hostia. Bai, ni banoa betik. Igual joaten bagara betik akatxera. Nik baizuek akatu, ni joango naiz goitik gure golenarekin, bare? Zer, eta nik nahiko tanke naiz eta zuengikin ez despistatzen bada jendea hobeto. Nik nahiko pusatu dezaket. Bakarrik nau hemen. Hemen goian daude. Horra, aranoa, lasai. Jende guztia da goian. Gurea daude akatzen. Ba noa, eltzen ari naiz. Ahí ba. Hori ez da izan gure erasoa. Kontuz kendu hortik. Ah, vale. Uste nuen zela Novaren ultia. Venga, ba. Hostia, iturria. Hostia, eske... Urrunetik erasotzen duen kabroi honek. Ostia, beitu, eske hemen dago Nova da, hori. Ja. Bi Nova? Erasoa, urrutitik. Eta gainera, invisiblea da. Bai, osea, horregatik, botatzen duenean hori bizure... Horregatik geratu naiz pizka bat enpande, hori ez da izan gure erasoa. Ja, claro. Hori da bera, diskutatuta dagoela. Baina, bezala. erasotzen duenean ez da jo, osea, ez ditzaioke bere kamufla... Ez zaio apurtxo bat, baina... Kamuflatzen da apur bat eszenatokiarekin. Ez da guzti ikustezina. Txiki hau izan behar da, txikia azkenengo hil behar dugu. Ja. Hori da loleko tankeak bezala.
tankearekin sartzea lehenengoko atxarra dela. Oh. Joder. Como la puta, es que... Hostia. Zer egin nau. Joan behar naiz iturrira bai edo bai. Los asaltantes moran. Eta iturri hauek pizkat bizitza eta mana errekuperatzen duzu. Joder, behan da galduko... Hostia! Bai, Me bai. cago en la hostia. Galduta dago partida hau nire ustez, Nire ustez partida hau, eske zenbat zer... Enano hori supertankea da. Osea, hau da, enano hau da supertanke. Honen ultia be, tela. Hau urrunetrik erasotzen, ojo. Eta hau be uste dut pizkat tanketxoa dala, osea... Joder. Ez, partida hau galdu dugu. Hau ja ezin dugu zer egin. Ja ez dira joaten ez da ezurren bila, osea... Zetarako. Contar conmigo. Barreinora agertzen bada, adibidez. Parece un buen plan. Ba, ondo aguantatzen dute, Bai, eske nano hori da super tanke. Ba, oso txetatuta daude denak. 3 nivel ateratzen digute, así que... Parece un buen plan. ¿Qué dices? Begira. Hostia. Guk 15, eurak 18. Zone izan den hori. Me cago en la leche. Ni joan da super ondo. Ei, tanque. Lo que sea mejor. Me cago en... Hostia, peitu zemate zurdara ematen. Bai. Galdu dugu, golen hori atxatzen bada, galdu dugu, Kontuz. Golen hori, osea, egingo dituzte denak, Asaltantes moran. Golen hori atxatzen bada, galduta gaude. Lo que sea mejor. Bueno, amazazpi. Los asaltantes moran. Hombre, berdintzen gaude, oraintxe bertan. Ba, remontatzen Baina- badugu, bueno... Baina, golen hori, guazen golenaren bila. Golen hori... Sartu mehatzean. Gole... Golen mori, osea, golen mori va a ser demoledor. Next one. O sea, golen mori... O sea, baina ja. Ondo, lehenengoak ez ziote zer egin. Momentu bat. Hostia. Galdu dugu, baina joder, eske gole emau. Senatuko naiz. Bestela. Galduta dago, osea... Uy. Ez, deprisa no, galduta dago, osea... Los goles han caído, ¿qué va? Hemen dago altxatuta, oraindik.
Bueno, azteko polita, baiet. Volvemos a intentarlo. Zer ikusten partida? Ai, hostia, ez dut aldatu! Ai, bala, dios, barkatuko didazue. Ez dut aldatu! Hostia, bale, egia da. Barkatu! Barkatu, ez dut aldatu, jokora. Barkatuko didazue. Eskerrik asko, Urtsulu. Hori da, lehenengo eguneko Pokemoneko zuzeneko buru... Bueno, hitz egiten nengoen hemen kide batzukaz. Ez, nire alboan ez dago, Sergio. Esatuki, zenbat metotar egongo gara. Entzuten didazu? Bai, ez Vale. gaude gutxi gora bera bata bestearen gandik... Hogei metro, Hogei bat metrotara edo. Hombre, egin dezakegu gauza bat. Edo bera etorri naiteke nire tokira, edo nahi joan daiteke beraren tokira, agurtzen zaituztegu bestearen kamaren bidez eta esaten dugu bata bestearen ondoan gaudela. Zuek ikusi, osea... Hori bai egin daitekeela. Barkatu jokoa ez gartxagatik, Osea, kriston joan zait burutik. Hau da, lehen eguneko Pokemoneko joko afektatzen nahuela oraindik. Vale, eta Lo gutxi egiteak, bai. Niri bi egun hauetan 6 ordu lo egin dut bakarrik. Bi egunetan. Nire bai oso gitxi eta jo, nabaritzen da, buah. Ja, ba nik bihar goizeko 7etan lanean... Ba, jodidu zitez. Bai, baina asteburu amaieran 150 euro. Tú dirás. Lehen partida galtza ikusi, ze arazo horrekin, me cago en dio. Suerte, beta, konfiatzeko serbidorea. Hemendik aurrera irabaziko ditugu, beste egunean bezala, galtzen da arratsalde hori, partidak guztiak irabazita azkenengo izan ezik. Erantzungo diot. Bueno, hemendik ez gutxienez zuri ikusten zaizu, hori garrantzitsua da. Ama galdetzen, ¿no estás cansado? Y yo, no. Logure, pero ondo nao. Bilatzen da, pizkat kostatzen zaio hori, hobetu beharko lukete edo, pizkat kostatzen zaiolako parteak bilatzea, baina beste guztiagatik, nahi, osea, ni irrintzi bat da hori, benetan, goizeko, osea, gaueko 11etan, norbait irrintzi bat botatzen. Doteroi konpotentzia gaude egiten. Doteroi kompetentzia egiten gaude. Rabute, begiratu... ez. Zer? Ez. Zer begiratu behar dut? Jolastuko dugu beste bat, edo? Bai, bilatzen dago, ez? Ba, a ber... Ba ez dago bilatzen. Orain, bai, badago bilatzen. Hemen niri jartzen dit buscando partida rápida. Hori... Baina talde berean gaude, eta biak ez gaude prest. Eske zure pertsonaia eratzen zitzaidan prest segun balego bezala. Eske horra arazo batzuk dago, fallo asko. Bugak! Fallo asko eta bugak ditu orain. Blizzard, zuzendu bugak! Bai. Niri gertatu zitzaidan, egon nintzen talde batekin, ginen post, eta, karo, itxaroten hor, eta esaten zuten besteak, baina venga, emaio zu prest daudela, eta ni banago, prest.
Ahi bala, eta zu bakarri falta zara, eta ni, nik ikusten dut zuek falta zaretela, ni prest nago. LOL. Total, bugua zen, irten nintzen sartu berriro, eta, bueno, hasi genuen partida berri bat, baina Blizzard, zuzendu bugak! bugeatuta dago jokoa. Noa, botila bukatzen dudanean, izango dira 4,4, 5,4, 6,1 bukatzen dudanean, 6,1 litrokoa gola. Bueno, goaz. Konfliktoak, dago superpolita, mapa hau dago super ondo eginda. Kasu honetan, daude bi jainko, burrukatzen direra, eta talde batek bestearen, bere taldearen jainkoa lagundu behar dio beste hiltzen. Eta hori lortzen duenean, zure jainkoa laguntzen dizu zuri, bestei irabazten. Bai, hori mapa ezberdinak egotea eta mapa ekoitzean horrelako objektibo sekundario bat egotea be punto bat ematen dio jokoari, Eta gainera objektibo sekundario hori, ematen dizun abantaila itzelakoa da. Abantaila. Ez dizu ematen abantai bat irabazteko moduan, baina oso nahiko bentaja bi taldeen ekiparazio horren goitik, nahiko jartzen dizu goitik, ez? Ez dizu, ez da, bigarren objekte egiten baduzu, irabazten duzu, baina ez da hori, baina bai adelantatu egiten zarela. Esango nuke ia derrigorrezkoa dela objektibo hori betetzea, hori. Abantaila oso handia da. Lehen ikusi dugun bezala golemekin, berdin. Ez da ikusi ez du dalako aldatu. Egon da argazki aparte osoan zehar. Ez du dala aldatu ikusteko jokoa, eta egon da argazkia. Partida osoan zehar, ez da ikusi partida. Ez da ikusi, fail. Fail, nire buruko faila. Bueno, orain ikusiko duzu, a ber. Eta orain irabazten dugunez, partida bat. Bai, erasiko dugu, zur lasai. Lehenengoa da ventaja. Bai, que el servidor se confíe. Joango gara batera igual, beste partidatan egiten dugun bezala. Bai. Bestelan... Hori toketxo bat eman diot jaur. Ze bakarrik nagoen. Bakarrik, zu. Oiba, Juan Saitor. Nik adibidez daukat habilitate hau, bizitza, X uneko bizitza gutxego daukadanean errekuperatzen nahuela bizitza. Oibo. Eta hori maten du ezetz, baina askotan salbatzen nau bizitza. Bereziki bizkaz fidatuta nagoenean. Ondo goaz, abantaila gode irabazten. Eta hori ondo dago beti. Hori berdea, hori. Bai, lasai, nire pasio horrek nabaritzen da. Bota pasibak. Ez dut, automatikoki botatzen da, etzen denean euneko bizitza batera. Zure W-a, hori. Ez, urrengoa, ea. Orain, 5 segundu barru joan behar laguntzera gure jainkoari. Kontuz. Guazen gure jainkoari laguntzera. Vale, venga. Hau, gorria da euren arena. Ez, gorria da gurea. Bai, ez, eurena da, egia da. Hemen zuko dago pizkat, jokalariak akatzea. Hostia. Gorria eurena. Gorria txarra. Berdea ona. Bai, beti da ni gainera. Hostia. Horreri. Bai, ni barriro joan behar naiz. Bai, nuri bel. Baina, bueno, abantaila dauka gurea oraintxe bertan. Hemen bakarrik ezin dut... Txoin, eltzen dago, aguanta.
Aguanta, güey, zuei itxaroz, bakarri batzoaz, agur. Hombre, Venga, Danok batera. Es hora de cambiar mi estrategia. Debería estar bien. cago en la hostia. Ah, hil dugu? Ah, ez, aldatzen daude tokiz. Hostia. Bat gutxiago. Epa, betu, bestelen reino lasari. Oye, ma. Hostia! Gutxi falta zaio. Hil naute. Bueno, hemendik. Kontuz, Nahiko berdinduta gaude, Zer? Nahiko berdinduta gaudela. Ole, hori da, ondo egin du hor. Gu justo heltzen gara. Eta hortzen dudan haiek enteratu gabe, haien akatzea. Venga, gutxi falta dela. Bai. Ultiak eta dana bota. Listo, irabazi dugu. Orain gure jainkoa guri lagunduko digu. Vencido. Ez dakit errekuperatzen duen bizitza edo ez. Venga. Jarretu. Nire pertsonaia... Vale, Ninoa gure jaikoarekin laguntzera. Sakatu behar da, hau. Hostia. Hor nago. Hostia, lagundu. Hilda nau. Ui. Sendatuko naiz bizitza. Pizkat, abantail pizkat lortu dugu. Bai, begira euren nexoa. Zendut, gero ikusiko dugu, egan gaudenean. Bai, bueno, gutxienez gastatu diegu. Nik uste duteko dela bai, sendatzen dut bizitza autoatakekin. Autoatake bat egiten dut aldi bakoitzean, bizitza pizkate rekuperatzen dut. Guazen la guro. Lehenengo iturri, iturri apurtu dago, bale, ondo. Listo. Ondo. Bitxo hau hil. Bestela. Behar nahiko ondo daude aguantatzen. Basoazte, bale. Amairu segundu. Hamaika. Bagoaz ja erdiran. Hostia. Nire bizkatatzera egingo dut oraintxe bertan. Naiz eta ondo nagoen. Tiembla ante mi cólera, demonio. Jainkoak daude, Zer? Jainkoak daudela ja da. Bai. Banago hemen. Este debería estar bien. Elige un target. Hostia. Gutxenez hiperion bota dut. Ea heltzen den laguntzeko, eskatxo bat. Justo mugitzen da, que potra txarra. Justo hiperion bota dut eta justo mugitu egiten da, kabroia.
Ondo. Beitu, adiez, taldeko burruka hori oso ondo egonda. Oso ondo egina. Itu, Reynoldsen kontra... Guazen akatzera hau. Reynolds kabroia... Ondo. Ondo, berdin da, guazen. Oneri, egurre... Ondo, gainera gure jainkoan bizitza nahiko txo dauka. Venga, bota. Artilleria guztia. Ez daukat artilleria hemen botatzeko. 28 segundo artilleriarako. Venga. Ondo. Ole. Triunfo trae oro a este reino. Venga, va. Guazen, betik. Beti joango da. Bai. Ez, gora doa, jainkoa. Bai, baina hemen dago jendea. Eta Ja. katzen baditugu ja daukagu bidea libre. Paguen por sus pecados. Goian dauze, bai. Eta bella. Venga, tal por saco. Venga. Batzuk goitik bezatzu betik, eba. Holan banatuta. Eske, honekin pusatzen dugu, ondo egiten badau pusatzen dugu pillo. Gamana gabe. Doble tiro. Haha. Iturria orain. Gabe. Ui. Iturria lortzen dugu da gutxenez. Vale, ondo. Iturria apurtu dugu, vale, atxera. Gutxenez hain jazekoate iturria, Venga, oso ondo gabiz. Atzera egita lortu dut, Frangoa, bedar txiro, ez dago txarto. Bera noa laguntzera. Animo. Hai. Agur, txikitxo hilda. Ze txarto botatu den Hyperion oraintxe bertan. Ole, bat gutxiago. Ondo. Asesinato doble. 30 segundu. Ondo. Gabilondo. Nahiko ondo pusatuta daikogu. Nik uste dut beste bine egiten badu jainkoa. Ia, edo praktikoki. Argiak itzali dute. Hemen atxekoa falta da. Nire ondoan dagona, argia. Vale, zuzenean jainkoen gana noa. Nire bai, gorrian gana, Bueno, oraindik bakarrik nau. Bi jainkoen artean. Oi. Buah, behitu zaberia egiten diola. O igual dio. Bueno. Bueno, baina behitu nola esan dutxi dudan, Utsi nire ultiarekin. Bai, nik ere autoatakekin ospia. Bukake! Bukake egin didate. Cuidado, aliados. Amago segundu. Dirijo a otro lugar. Hostia. Hau, me cago en 10 vuelta eman behar diogu.
Ondo, gugandik urbiago. Bukake! Beste ez, ez. Beste euroekin baditugu lehenago. Orain igual, orain jainkoa. Eroeak hiltzen baditugu bai. Orain jainkoa, orain. Bai, etorri ona. Bai, Ez, lehenengo kanporatu behar ditugu eroeak. gutxi falta zaio. Eta laguntza espezketua da. Berriz du, baina eroeak kanporatuta badaude. Begira. Akatuko dugu biren artean, azkenean. Ez que hemen tukoa da, oza, ez da hor gauza da eroea, oza, beste pertsonaiak Listo. kanporatzea. Hori lortzen bada, lanago. Hala, 40 segundo. Bitartean, boitu bat jango dut. 40 segundo ditu dela. Los cielos triunfarán hoy. Nik uste dut Nexora helduko dira, nik uste. A ver. Ona. Hostia, qué avería. No, justo, Nexora. Uy. Tengo que admitir que lo habéis hecho. A ver. Va a ser a Noah. Vertic Noah. Contar conmigo. Itxana, ba. Ese héroe me tiene. Rusia da. Da, nik errusia dagoa naiz. Tu Barakalokoa zara. Ja, hemen oberenak. Ole! Ulti, agur. Baina hildut, hori da garrantzitsuena. Gainera haiek da ez dekote babesik. Dagoetan gauzak garraia da Nexoa. Naiz eta lortu duten pizkat ezberdintasuna moztea. Me acerco con mortales. Preparaos. Orain adibidez, jeten bagara Nexoaren bila zuzenean. Ba, ia. Hiltzen baditugu, zuzenean Nexoa. Paso egiten badugu enkueta. Hiltzen baditugu, zuzenean Nexoa, bai. Ez du indugu galdu, hiltzen baditugu, denbora hori ezin dugu galdu. Berrota mar segundu dira eta berrota mar segundu horien naberitzen da, beti. Ante mí. Bat akatuta. Puedes contar conmigo. Ondo. Ulti, hori da, ulti. Ya lo siento. Guazen zuzenean. Eitxo, Juan, bai, Bai. bai, Juan, porque ona da toste. Ez, baina ni bakarrik ez. Hori ni bakarrik ezin naiz. Ez ez bakarri lagun. Neu nago, beitu, bera A ere ver. Hyperion bota du. Oian ez, hau. Nago erdian. Venga, ba. Ba, hemen gaudelarik ja, total. Ez que bakarrik nago, bakarrik. Ikusten altzen non nago. Ez. Ni nago, gu gaude besteen jainkoa hiltzen, ja, total hemen gaudela. Bide batez. Bukake. Bakatuko naute. Kasi. Bukaldu gura.
Baizka! Listo, eginda. Ondo. Buah, Justicia nos bizitza concede ona, victoria. Bai. Hor dator txikitxoa. Ole! La maldad del infierno se debilita ante mí. Hemen! Bai, ikusi dut. Bai, bopa, agur. Hil naute. Racha de asesinato. Bueno, hor dago gure jainkoa. Bueno, txiko dut, ezin faita hobeto. Ba, hilda deko zue hor. Hilda dago. Venga, ya está. GG. Bai, zuek jarraitu hor puseatu eta edo A gutxienez ver, mantendu. zure ontoan nago hilda. Ikusten duzu hor goian? Ja. Ya está, hau lortu dugu, ja. Ui! Ya está. Jo, gaina minoiak heldu dira eta dana. A ver. Claro, Ja, batxutan. Baina, a ver, txo. Okazula horre... Honek bi kolpe direla, venga, mesedes, Ez dute ikusten, Kolpe batera. Azkenean, ya está. Ondo, listo. Bai, Eskerrik asko por los aplausos. Eta ez du ezer egin. Victoria. Venga, va. Ondo. Ikusten nola pro player garen. Lehenengo izan da de venga, utziko diegu. Lehenko izan da de prueba, ezta? Claro, berotzeko, makina berotu behar da. Joder. Batera frogatuko. Hostia. Nire ordenadorea dirudi estufa bat, bero gailu bat. Beitu, zuk esan duzu, vale, ya decía yo. Zailena dota bi dudarik babe. Bueno, batan azteko errezena da. Bai, loletik basatoz asko nabaritzen da zeltasun asko zer basuagoa dela. Joan zaizu kama edo kendu duzu? Vale, jauzi zaio gure lagunari edo niri, ez dakit. Baina Skypea jauzi egin da. A ber, errekuperatzen dugun. Jainkoak. A ber, Sergio? Bai, ez dakit falta... Igual egin zeudeia bada espada. Hobeto, igual guztiagarekin... Ez dit... Bai, joan zaizu kama. Bai. Izango da, bai. Konekatu da, momentu bat. Urtsulu, guztiak frogatzen dago, bakoitza bere gauza dituelako. Eta gero gehien gustatzen zuena geratu, simplemente. Frogatu denak eta... Horrekin geratu, eta listo. Frogatxagatik, ez zaizu ikusten, Sergio, jakin dezazun. Ja. Vale. Dinot, Vale. bai, joan zaizu dena. Bai, baina konexio osoa. Hoi dio, eta hori? Kablea dago... sensible. Eta orain ez da aktualizatzen zure, geratu da zure... A ber, ditxut. Orain, listo. Hori da, orain. Vale. Sartzen zarenean abisatu, bitartean jarriko tuitxo bat botatzen Euskal Konterrari. Ean zurekin jarriko dudala.
Hola, spama ondo egiten Euskal Ikunterra, me caguen dio. Vale. Ondo da hau. Bai, ordutxo bat, daramagu ja, pentsa. Bai. Egingo dugu beste pare bat partida eta utziko dugu edo edo jarretuko dugu aspertu arte. Jarraitzen dugu, Vale. Pizkat, argi gutxi ematen du zure pantalla, ez? Hombre, orain nago hori atzeko pantailan, eta pantalla iluna da. Ah, vale, kargatzen dago, eske nire pantalla kriston argia ematen dau. Eta orain, argi gehiago. Bai, nabaritzen da. Nik gainera nire kama dauka argitxo bat ondoan, hementxe, justo, atxamarratlekin tapatuko dut, baina bere... Hombre, nireak be bai, baina daukat, nik ekarri dut monitore externo bat. Atrás. Webcana dago portatik. Aha. Nahiko urri. Eta argi horrek ez du alumbratzen. Ja, nik frogatu behar dut den baten, baina erosi ditudan betaurreko kamera inkorporatuarekin instrukzioan, ez dakit nora entzita izango den egia, jartzen du webcam bezala erabil daitekeela. Ez dakit nola, baina, bueno, egunen baten saiatuko bez frogatzen, ondo doa, gutxien ez jakiteko. Bai, dauka... Hori da, webcam. Bai, baina aktibatu behar duzu dispositibo bezala, porque ordenagailuan aktibatu daiteke edo como unidad de almacenamiento edo como dispositivo. Orduan ireki behar duzu dispositibo bezala detektatzeko, eta, bueno, fin. Locurones de la vida. A ver, nik pasatuko dut astu baino lehen a la imagen del juego. Gonbidatuko zaitu. Bai, itxoin, bai egia da, claro. Gustatzen zait, zuzenan agertzen zaizulako bosten pantalla eta gonbidatzen duzu laguna eta gero bat horra geltzen da laguna, ez como se materializa. Hori dago, hori pilo bat gustatzen zait. A ver... Ea, nire ikusten nauzu? Nire pertsonaia. Berdin gertatzen daiz, zait. Igual berabia hasiko dut jokoa, bada espada. Bai, berrabiar hasiko dugu jokoa, bada espada. Salir. Igual Josi zainzunean geratu da un poco atontau. Itxoin, altzatzen nahi eta kentzen dizu dara interneta. Atxan deuko dalako servidoreen tema hori. Orduan joan, bueno, servidori, interneta, bueno, ez dakit nola ditzen den dorrea hori. Hori da. Hor altxatu nahitek eta batean, pumba! Euskal Herriari internet gabe. Bideo polita zen litzaten bane. Imaginatu jendea. Fiston mos aserrea bat batean. Mila frikien borda. A ver. Ikusgarria izan zen atzo gauekoa, hori kantatzen. Igual jarriko dugu gero esteka. Zein? Kantatzen bideoa. Gandalfena, jo, eske ja... 6 ordu lo egin ditut bakarrik. Eta gaur bi lo egingo ditut, osea... Imaginatu. Eta bihar enpalmadas joango naiz, osea, bihar. Domekan lanera enpalmadas joango naiz.
Porque domekan ezakite helduko naizen bostetarako pizkatxo bat jolasteko orainik, baina ez bana esetzen, osea, nahi dut eginen palmada eta tomar por las flies. Total, ama joaten da hortik de fiesta, nik lauretarako doltzeko kalkulatzen dut. Vale. Listo! Vale, va. Ai, Ni listo. Ay. Listo. listo! Gesto nire mesara, listo! Egunen batean egin behar dugu cosplay bat murloken, azaleko sartzen dira lagun. El concurso de cosplay. Bai. Lehen galdetu dit goizean Twitterren jarraitzaile bat eta ez nekien, eta esan diok, begiratu badezpada webgunean ez dakidalako. ¿Qué me dice este? No hay frases creo que tengas que enviar. What? Ikusten da hori Skypeak kendu duelako, barkatu. Ez eixo ikusten segundu hauetan. Ez, eske justo batek idatzi dit. Jarriko dut txatean hori gandalfen bideoa. Vale. Hipnotizatzea da hori. Nahi baduzu, epa. Bilatzen baduzu YouTubeen. Beitu, entzun. Bota niri Skypeetik, jartzen dut momentu batetan, eta jartzen dut hemendik, eta lan, jartzen dugu zuzenean momentu batetan. Bai. Itxoen, musika dauka? Bai, musika. Ba, orduan utzi txatean. Utzi txatean, hobeto. Deitzen zaio partneraren arazoa. 10 ordu bideoa, gazaz, ikusiko duzu. Eta egunen batetan nik egingo dut gestua, eta egunen batetan norbetek egingo du bideo bat, nik keinu bat egiten 10 orduz. Ui, sartu da partidan, ja, badago... Bueno, haren kargatzen duen bitartean. Bueno, Jardín del Terror. Honetan... Linkan jarri. Ez dizuzten linkak jartzen? Ez, zeren intenta bidali. Ostia, bagero... Bota Twitterretik. Nire hautsa bau zamarren dela. Zure hautsa bakzu samaren txuten dela. Bai. Propiedades... Bueno, ez dago asko Ba, hemen ezin dut zure audioa ezin dut ikutu. A ber, igual hemendik... Teorian, uste dut teorian entzun behar nauzuela, entzun behar diozuela nik entzuten dio da moduan, Osea, alan da ere nik uste dut ere, hemen... Bai, zaratarekin eta... Hori da, Euskalatzean dagoen zarata nik hemen eskaltauzak topera daukat. Nik uste dut ere dela, ziurazki niri bez ez nauzuela oso ondo untzuko, ziurazki. Orduan nik uste dut dela pizkat fondo... Se ha producido un error fatal, inesperado. Describe que está haciendo cuando se produjo el error. Ostia, itxi zait horren krasatu! Ai bala, hostia! Sartu berriro, harineketan, ea rekonektatzen zaren. Krasatu dit Heroes of Storm, eta orain zerretatzen da. Ke koño? Sartzen da, kargatzen dago. Bai, Baina eske ez diot eman ez da irekitzen din joan nombre de cuenta de Battle.net. Atera zait itxoen. Teletetik irten zaizu, Bai, krasa, pero Sartu berriro harineketan. crash total egin dit, Blizzarren... Crash total izan dau. Bai. Oraindik hobetu beharra dute.
I need Kriston Crash completo. Harritzen dau, uste dut dela Minecraft aparte krasatzen diran lehenengo jokoa. Blizzard, mesedez, konpondu. Izan daiteke bai konexioa, konexioa arazoak izaten direnean. Baina niri dena joaten da ondo, ez da zuzena ez da jauzi ez ezer. Orduan, ez denez ezer jauzi nik uste dut izan dela, osea, krasatu di completamente. A ver, jugar. Concurso de fan art. Bukake! Ez dira aspertzen bukakearekin, benetan. Oso bukake fanak dira. Oso ilun ikusten zaizu orain. Vale, sartzen ari naiz partidara berriz, Esperando, ui. Ia krasatzen du. Ez, batean edo lehio bat, eta ia krasatzen du bigarren aldiz. Zuzen du, Blizzard. Nire exigentziak dira. De conexión con éxito. El servidor está a 2 minutos 39 más adelantado, vale. Dago, denboran bideiatzen dago, DeLorean hartu du atxean, hemen Euskalan dagoen DeLorean hartu du eta está yendo al futuro. Ahora regresa al futuro Blizzard. Regresa al futuro Blizzard. Minutu bat eta 8 segundu aurrerago zaudete. El condensador de flujo ez duela emoten! Gara beti faiatzen dago gauza berbera, el condensador de flujo. Hori naute. Ikusi dut noren nauten duela... Ja, flujo. Ez esatek... Igual, ya, le parece que en vez de esan beharrean flujo, esan zuten flujo! Eta lan geratu zen. Aktore... 1.21 Gigabatios? Ostia, hau bakizu zer zera gustatzen, hau netaz? Hau bai, nik uste dut hau aldatu beharko luketela dela... zuk ezalenan konektatuta pertsonaia ez mugitzea. Joatea basea lolean bezara, zeren eta bestera egiten du... Makinak egiten du bere urtia bakar, osea, su propia ulti esmatzen du. Eta, claro, eta nik orain ez dakit zer jarri duen. Joder, ataque centrado y tirador veterano. Osea, zementa... Makinak botatzen ditu zein habilitateak ez. Puedes contar conmigo. Peluchito. Eres tú mi peluchito. Jarri zuten. Baina hori atxo jarri zuten, Eta y tú te quedas como, what? Ahí. Bueno, dices besos, sí, mimitos, y tú como, ¿qué? Egia esan da, mugitu nuen kama, zuek ikusteko eta justo mugitu nuenean kendu amaitu zen bideoa. Ahí. Bai, daude YouTubetik dabiltzate. Tan taratatatan. Gutxienez ez dut orainik ultia ez dauka. Galtzen guaz, baina nahiko ondo guazela. Ostia! Habitu Rose, Rosca, bueno, pertsonaia da Lili, Forza.
Oh, suporta dekogu. Suporta hau da super ona. Ah! Vale, hemen sartu naizen momentu arte. Oso ona, neukane... Hau! No hil nau? Asmatu nori izan den. Bai, eske nova bat dago. Badino txute, nova hori oso arriskutsua da, Da supertxetauta dago nova. Nik uste dut egin beharko lukela, erasotzen duen bakoitzean, invisibilitatea agartzea. Ez que galtzen du, leku batzutan galtzen du. Gertatzen dena da, ezustean arramatzen zaituela, ez zarela konturatzen, baina fijatzen bazara, bai, handi egoten bazara, Beste gauza bat gehiagora fijatu bat naiz, osea, zuen balio minimaparekin fijatu beharra. Gizona... zure ondoan edo bat badago, Gizonezkoa naizela. gertzen da, predator bezala. Bai. Horrelako gauza bat. Da, ikusten zina, baina ez guztiz. Eta hori oso moskiantea da. Hostia, vale, honen kontra ez, nire palo. Beti pause. Pasen suportarekin. Lagunduko gaitu. Vale, noa, atxetik noa. Noa, Hemen dago. irten noan zaude. Ah! Ez dut hil nahi, amatxo maiti hil naute berriz. Ez que gainera makinak hartatu dizkil lehenengo bi habilitateak ez, no? Ditzen dira, talentoak. Eta... Kaka bat jarri, ez zai gustatzen talento horiek. Jarri orain, jarri koenkaza orain. Itxoen, ea ikusten, saiatuko naiz. Ez dakit, ez da nabaritzen, Zu, Txin, igual beste handira, hobeto, ez da asko ikusten. Abertzen da Gandalf, burua mugitzen, Hala, nire... Bota dut. graziosoa da. Jarriko dut berriz, ondo, eta banoa berriz partida barrura. Ai. Ziur aski, deskonektatu nahuela berriz. Hemen Bai, hemen dago. Hyperion, me cago en la leche gutxienez. Buah, hau galduta dugu ez burrengokoa. Sorpresa! suporta daukagula. Horretzea da. Joder, baina baitu ze hostia ematen... Baitu? Baitu ze hostia ematen duten neska hori. Indar gaude. Galdu dugu, hau. Lau nivel desabantai ditugu, Hau galduta dago. Joder. Jendea jartzen da. Nova daukat hemen. Bai. Alemaniarrak dira benetan. Alemaniarrengatik gaude galtzen. Gura mundiala galdu zuten alemaniarrak, horregatik gaude galtzen.
Bideo bat dela, mesedez. Zain besterako. Lagundu, lagundu. Listo. Ies egin dute. Doble tiro. Amairu, amasei. Pam, para, pa, pa, pa. Joder. Au. Joder, espartanak ematen dute, macho. Hil naute. Espartanak ematen du, jendea, benetan. Qué exageración, tío. Porque ez duzu ezagutzen bide hori. Alanda berdin zait bideo bat da, osea, zain besterako, bez? Osea, da pasa, porque jendea jolazten dago eta bat batean justo ezagutzen dute bideo oso eta despistatzen dira bideo, egin tutoriak como gusten dute jolazteari bideo ikusteko eta edo biak egiten dute alde bideoen es flipante, osea, da como un tx, y tú como, what? Noiz ira zeute kapazitate hori mutilak. Banoa, banoa. Atara dute ayer. Oh. Zenbat Rainor bi? Zenbat Reynor bakarra. Baina bestea da Reynor bezala, baina txetatuagoa eta belultia da tor bat. Starcraften deitzen dena tor bat dela norako mekantzeko bat. Bai. 3 nivel ezberdintasun asko nabaritzen da. Eta hori mosten mosten gaudela distantzia, Baina justo, crash hori, egin diren crash hori nik uste dut asko nabaritu dela hasieran. Bueno, baina da ere aguantatzen dugu, Me cago en... Ya heltzen dugu txikitxo hori, me cago en tal. Venga, soportarekin. Vale. Hor daude kampamentoak egiten. Lagundu tipuari. Semiak behar ditugu alditugun guztiak, porque... Nabaritzen da hori. Joan hartzen. Bada espada. Horan agertzen badira zizkigute kentzen. Ondo. Zer? Jamar gara horra. Ez. Bai, semillak landatzera. Bai, benetan. Nik ez dut inoiz egin. Ez. Bakarrik doa. Bakarrik doala. Hori automatikoa da. Egia esan da hasi da, ja. Orduan zergatik markatzen dute. Nik zer dakit. Begira. Begira nin nago hain tokian. Orain begira zer nahi. Vale, bueno, ¡Oh, mira! ¡Qué puta! Joder, la nova.
Ke puta, ikusi duzu nola egin diran? Bai, bai. Bai, eta bain dago nukleoa. Eske horrekin bidea eginda hilda dago, no, ba ez. Eske, benua puta. Ikusten duen hemenik doa, ikusten, badakin nolakoa den. Ikusten duen saio, osea, invisible dagoenean ez dago guztiz invisible. Nabaritzen da, Star Treken gertatzen den bezala, bestekin, invisible daudenean ez dela guztiz invisible, ikusten dela nolabaiteko distortzio antzeko bat. Ez dakit, ikusten da nolabaiteko distortziotxo bat. Predator, bezala. Que llega la caballería. No! Ondo. Gutxenez hildu taien. Hemen bakarrik nago, bakatuko nago. Bai. Eta horrekin guztiok hilda. Jazta, honen maigi galdu dugula. Eta behitu nun nagoen puta hori? Bai, hori basetik zebilen hor, bai, bai. Galili, Ole. hori. Berdintzen lortzen ari gaude berdintzean nibelak, Tontamentien. Berdintzen lortzen badugu... Ondo, Venga, no baila dago. Aprovecha. Eta nik orain heltzen naizela. Defenditu behar dugu. Minerak eko dituzte. Listo. Txoin. Nago... Neskatuari lagundu nahi diot. Lotzen badugu diferentzia errekuperatzen, kentzen, igual irabazten duguta dana, Lotzen badugu distantzia hori murrizten. Viva. Gelditu zait, jokoa, matlagean. Uste nuen zela... Hortik erditik zozera atera dute besteek, Ostia, eske ohituta nago, me cago en la leche. Hor dago, bakar bat garatzen da. Ohituta nago izatera... Badazo. Ondo. Guazen bekoaren bila. Oh, 5 asesinatos ya jarraian. Betik zoaz, vale, hostia. Bai, zen eta bakarra dago. Eurak goinik gutxi ditut hor. Hemen daude bi hiru gutxienez. Venga, teamfight. Sartu da arrura eta hori errore bat izan da. Kagoen, eska hor super txartu egin du. Hori...
Torri hona, bueno, itxaron. Erditik sartzen, itxaron, erdira joango dira orain. Gozen gu, bai? Ez, Minera berretu. lasai. Nik 15 segundutan daukat ultia. Eta hori nabarituko dugu. Orain botatzen dut ultia. Oi, ahí va. Horra agertu da, Nova. Beitu nire ultia egiten duen aberia, osea. Eta listo, eta distantzia berdindu dugu. Diferentzia, orain datoste eta nik banoa. Edo hiltzen naute, ez dakit. Gainean niekoarekin atxa botatzen diredanez, ba, aberi puta da jentzat. Kondotxa robotera estetik. Bueno, baina ondo, gutxienez, distantziak, osea, dauden ezberdintasuna gure nivelen artean, mozten ari gaude, txikitzen ari gaude. Kontuz horrekin hori ondoro egiten badugu eta lutzen badugu txikitzea, ojo. Defendido, verdad. Beitu, ostia, daude, Basean jau. bai, bestea torrarekin. Hor dago jota fuego. Buah, beitu Nova, que... Baina, harrapatu nago hor. Zenbat gaude, uste gaude hilda benetan. Un poquito, sí. Ya está. Bai, orain, bai. GG. Eurentzat. Bueno, ni 8 segundutan ateratzen naiz. Igual salsera egiten lortzen dut. Ba, baina galduta dago. Justo bota dut Hyperion, baina ana. Bueno, bat bi. 23 minuto. Bueno, ez da, bueno, gutxenez zer. Orain zer doazten lagunok komentatzen. A ber, zer esaten duten. Edo zer esaten duzuen, hobeto esan da. Ai. Hementxe. A ber, zer esaten duten. Esta parte gusta. Pa. Hala, izerkoen hotza baso usan entzuten da, ja, bueno, eske ez dakit, teorian entzun barko zenuketenik entzuten dudan bezala, baina... Ez dakit. Simpleki. Vale, ba ondo doa dena. Ui, Reynoldsia ia sortxera igo dut, la nueva de rotación de héroes. Se desbloquea un héroe gratuito adicional en la pantalla de selección de héroe. A ver, te eman didate Heroes of Stoneko dortsoa. Heustonerako. Tú dirás. Pillatzen dago partida? Ez, ona... Bale, lasai, niko naiz begiratzen eta baronen mandior listo, osea... Ez que agertzen zara peste gongo bazina bezala. Agertzen zara peste gongo bazina bezala. Agertzen zalera preste egongo bazina bezala. Bujak, badakizu. Blitzarren bujak. Eta nire hau ez da entzuten zuzenekoa, Nola ez dela entzuten. Oso bajo. Baina eske nik hori... Ez, topera daukat. Volumenean horre igual... Ez ma... Eskumaldean hor ikono... Altabozak toperak ditut. Mikrofonak topera deko zuzeu.
entzuten ondo, Perfecto, bai. Nik uste dut OBS-eren goza dela, ez duela Skype-eko... Regulatu dezakatu volumena, Bai, baina ez zuzenean Skype-ena bakarrik. baina OBS-eri sartzen zaion audioa. Audio... Zaten duzu forzarlo un poquitín. Igual bai. Bueno, Bien. Partida bilatzen hasiko da. Ez que igual, hau... Ea hemendik zuzenean, ez, baina hau da... configuración audio. Seguramente. Forzar la señal a mono, no. Izan behar da holan volumena regulatzeko. Amplificación del desktop, amplificación del micrófono... Zela barri. Si gazte abion da torkit. Bai. Ea... Mugatzeko. Ea ematen orain hobeto entzuten zaion, mesedez. Aldu zuen, baten, itxon, Orain, ea orain hobeto entzuten zaion. Zuek esan, porque neu... Froga bat egin dut. Hobeto... Audio arazoak ditugula. Eta nire komentarioak igual ez dira entzuten, baina bueno. Egin, osea, komentatu esan ea hobeto entzuten zaion edo ez, mesedez. Endu froga bat, gozo bat ikutzen ea orain hobeto entzuten zaion. Bueno, beste mapa bat ikusiko dugu. Templo Celeste izenekoa, eta horre egin behar dena da, uste dut daudela bi templo, eta bi Hiru. templo horiek kapturatu behar dira. Hiru daude. Bat erdian uste dut dagoela, edo bi. Ez dut gogoratzen. Eta hori, kapturatzen dituzunean egiten dutena da, arerioaren torretai min eragiten die, eta torreta guztiak akatzen direnean, nexora egiten diote min. Hor dago bat pertsonai berriarekin. Klasatu dit berriz. Venga ya, hombre. Joder. Bigarren aldiz zuzenean gainera. Kaun la puta. Hemen esaten ari dira abandonatu egin duzula partida. Ja, klasatu du jokoa. Baina esaten dit jokoaren Ja. pertsonai batek. Parece que alguien ha abandonado la partida. Baina, berriz klasatu dit al completo, osea... Itxi behar dut berriz ez duzulako eser ikusten. Joi. Vale, a ver, tweet bat. Bueno, Bibi goaz, momentuz. Zabaltzen dago, bertza ikusten duzu, behitu zondo dago, hemen Coca-Cola. Drink Coca-Cola. Pentsatu momentu baten, enpresak, bai Coca-Cola, Monster, Red Bull eta guzti hauek, lau egun hauetan egiten dituzten bentak, hemen ondoko eroskian. Osea, pentsatu segundu batetan zenbat irabazten duten. Agiro, giro! Na. Entzuten duzu hemen atxeko musika? Estandekoan atxan dagoen estandenarena? Agiro, giro! 2 minutu, zaudete berriz 2 minutu eta 20 segundu nigandik aurrerago. Tan. Hemen lau gaude. Nik minutu Laugarren eta erdi. nibelean, talde biak. Nik oraindik minutu eta erdi bilatu behar dut
Biaramunera. Estoy ahí, regreso al futuro. Utsa, adarra jotxari, gaina orain biderbi. Jode. Adarra jotzen daude hemen nire eskerretara. Ai. Zer esan du nire ama. Maten du larritut da dagoela bihar zazpetan sartzen naizelako. Ueeeee! Ai, juro! Orain ez du nahi partia bukatzea, super gustora pasatzen nahi naiz partia. Vale, hau da tornirekin zeratu du. Ataque centrado, es que berriz hartu ditu lehengo biak, benetan, osea... Por favor, que son el horror. Ulo, 6-6 gukuteko gobantaia txikitxo bat ikusten dudanez. Ostia, ondo hasi zarete, Hemen goian ari dira pertsoak puxeatzen. Puedes contar conmigo. En la cabeza. Ostia! Blankeatu egin daute. Bai, saiatzen dira hori flankeatzen eta ezustean harrapatzen. Bedarretan egoten dira estonduta. Ja, belarrak, hemen belarrak dira. Bai, hemen belarrak dira. Beste lekuetan izan alda bakea edo horan alkantarillado bat. Kontuz hemendik, norbait ikusi du gala hortik. Zertaz fidatzen. Nit da impulsatuko dut eskatxo bat. Segundu batetan pentsatzen baduzu nire Q-a superpuseadora dela, eta nire W egiten baten dizora B abiadura. Osea, nire atakatza, nik super tanka naizela. Kontuz. Oi. Bai, ni gana. Zer. Eta bestea? Eta den, hiru nire gana. Oh, lortu bat, gutxene, Sonia. Aceptable. Soy aceptable. Bosta puntuatu nau. Joko bera bost bat jarri dit. Katxiz. Elige tu talento. Hyperion. Horrekin, Hyperion B puseatzeko, osea, apurtzeko erekinak eta guzti hori dago super ondo. Goian daude. Joder. Baina ze. Oh. Vale. Joder. Umeak ematen dute benetan. Kaixo. Hostia, zaraga bere egiten didan, tu. Hilda nago, la, hiltzen hauela. Ze pena.
Aztuak ziron, txiki txikiak, atzuak berriz, kristonak, tun tun tun. Hori bai, partia bukatzen duenean izango den plan de plom, klak, hilda. Historia. Todo el día. Tiretote, tiretiteto. Beitu zeberiak egiten ditu, ostia, bi laser, benetan. Eske batekin ez da soberan, bi. Ostia, no! Agur. Hilda nago. Buah, hau hasi zaigu juetatik joaten, Gaina, laserrak kriston aberia ematen dute. Osa, hemen laserrak ematen duten abantaia itxelakoa da. Osa, nire ustez hemen laserrak exageratuta daude. Gehiegi. Nire ustez, ez dakit nola ikusiko zuen besteok. Baina nire ustez mapa honetan laserren movida. Bai, eta edozein mapatan, objektibo hauek egin behar dira. Baina adibidez landaretan eta banez eta, oza, abantaia asko eman, ez da exageratu. Hemen laserrak, hilulau tilotan, lehertzen dute edozein eraikin. Madre mia. Eta nire egiten didate fokus, benetan. Ostia. Egiten ez dara fokus, hau ematen nuela lola, ja. Por focus, zara zu. Nik ulertzen dut, osea, nik pizka bat hirulau kili lotzen ditudan dian, Reino da super fuerte. Da Temo bezala, Temo lotzen duenean ratxa bat, ya empieza a ser imparable, pues Reino nik ustez da antzekoa. Gainera hori, ematen diozu nola ditzen da, Puedes contar conmigo. atake de vampiro horrelako zozera ditzen da, sendatzen duzula bizitza autoatakekin, y eso ya es en, vamos. Oi. Listo para la marcha. Todo el día. Oso zer egin dute. Ostia, agur. Hemendik daude, jakin dezazuen. Ni lan hau. Bai, Uste egia da. baduzuan goian. Bai, egia da. Puedes contar conmigo. Ostia. Ba, nik orain hila, ia. Hemendik jarri, babesteko. Buah. Beste partida bat galduta, madre mia. Ez que laserrak super txatatuta gaude. Nik uste dut, hemen bereziki laserrak txatatu egiak daudela. Pizka bat min gutxiago egin beharko luketela. Hemen nik uste dut mapa honetan exagerazio gehiegi dela. Bai. Bueno. Oh, nivel de héroe, variación del aspecto. Eman didate... Txoin. Monturas, habilidades, aspectos. Balio duena manuilla. Beto, ikusi nahi behar dago, nahiko ondo dago aspektu hau egia esan da. Buah, como mola en rojo. Buah. Jokoaren dibarekin erosi alduzun aspektua, buah, rein horrena da lakaina gorrian. Que bañada. Bueno, a ver zer komentatzen duen hemendik jendea. Ez duzu ezer komentatzen. Isilik dago kaia barrenia.
Ontsi Ana, zuri. robote hitz egiten du. Poliz bat. Ez egia esan ez daukat... Juan Sara, dela Sara? Ni? Bai. Zara, ez que Hemen nago, hemen nago. en tu grupo, eta ez zaitut ikusten. Ba... Orain bai. Ba... Hor egon naz, beti. Ja kamuflatzen. Bueno, zer egingo dugu? Zer nahi du publikoak? Jarraituko dugu edo... Edo bertan bera utziko dugu. Utziko dugu biharko beste... Behar dekogu, pentsatuta dekoguna guztiok batera egiteko. Ia. Hori izango dela nahiko epiko ondo egitea lortzen badugu eta guztion kamarak eta barizata lortzen badugu hortik. Bai. Que a pueblo... Hitxon, atzatuko nahi, Hitxon. Pueblo, habla, ¿qué queréis? Es que aprovechatu behar dut partea bromak egiteko, es que da en... Es que nik ja nago oso Neke? logure askorek. Nahi baduzu utziko dugu, Bai, Bai, utziko dugu, Bai, itxoin. bihar jarraituko dugu. aldatuko dut irudiz eta ja agurre emango dugu. Hori da. Orduan, ba nada, Sergio nako, nekera, claro, Sergio, nahi duzu araño joatea koakolarekin, en plan de aguador! Vale, venga, ekarri kafeina putxo bat. Una kafearen mila eta noa, en plan de... Eskertzekoa... Un cappuccino! Eta bez baten agertzen da zure kameratik esku batek cappuccino usten. Cappuccinoa oso ona dago, Baietz, baina eure batengatik. Cappuccino bat hartu. Sergio, egiten dugu bihar arratzalean momentu batetan kamera kafe. Eramaten du kamera tripodearekin eta egiten dugun kamera kafe, hai. Gaina lagun pare bat etorriko dira goizetik, utziko dira lan ordenagailua. Eta presentatu dezakegu bideoen txapelketara. Eta botatzen dure en plan, parodia kamera kafe! Euskalean! Jo, ba! Eta esaten goza gor Euskaleko komentaria dozu zer ez dakit. Egingo du momentu bat, bihar! Baina hor bazegoen txapelketa bat, Bideoena, horregatik dinot. Baina hori igual entregatu behar zen, ja? Edo ez? Edo... Ez dago, Euskal, mogidatuko dut momentu baten, baina ez baina txarto Euskal osoa zegoen presentatzeko. Bueno, agurtuko gara, ez? Eta gero ikusiko dugu, a ber. Bai, bueno, ordun. Onarte gaurko zuzena. Eta, bueno, espero dut zuen gustoko izatea, pizkanaka OBS erabiltzen ikasten nari naiz, behitu orain, ja gaurko honetan ja Sergioen aurpegia eta guzti izan dugu, nire aparte. Bai. Eta hori, espero dugu gustokoa, Heroes of Stone pizka bat, espero dugu orain hobeto ulertzea eta gutxenez... Eta ez kritikatzea, karo... Ez txartu jatzea, eta pizkat beste sistema bat eramaten duela. Hori da. Apur bat ezberdina da eta hori. Probatu ezazue. Bai, baditu bere fallo gauzak, bere bujak, bi alditan krasatu dit Blizzard enpresa baten. Bai, baina nekita krasatu, bueno, barriro konetatzen da, ez zaitu bota guztiz. Nago irakurtzen. Sois vuestros cortos que deben de ser originales e integrados antes de las 20:00 del sábado directamente desde la intranet, o sea... Doan bihar sortzeak arte edo... Bai, a ber, hemen obligatzen dute subtitulak jartzera. Ez bada oso... minutu bateko 3-4 estena totalean, baina minutu bat egiten badugu. Bai. Editatuta egon daiteke, nik ez dakit esatuki ze ordutan eltorriko naizen, baina nik espero dut 3-4etarako hemen egotea, orduan. 2 ordutan hori grabatu alda, minutu bat bada. Eta minutu bateko subtitula jartzea obligatzen dutelako, ez da asko. Gainera hemen dagoen konexioarekin internetera ez du asko tardatuko igotzen.
Gauza da, hizkuntza, euskera zara gaztelania. Zor dago ez dakit, nik euskera egingo nuke. Ikese, joan, nolan pizka bat... Ni nahi batzuk grabatzen zaitut. Eta zuek Ez, egiten. kamera jatzen dut tripodearekin, kamera, osea, kafe makinaren gainean, eta listo. Vale. Si no tiene nada hori. Bueno, ez dakit, pentsatuko Bueno, dugu, hemendik gaura bai. biharrera pentsatuko dugu Hori lasaitasunez. da, bai. Utziko dugu hemen paranoiak egiteari buruan eta agurtzen joango gara. Espero dugu zuen gustok esatea gaurko zuzena, eta besterik gabe, urrengo Venga. arte. Agur. Agur!